Baldu zentzurik katekesiseko liburu bat idazteak gaur egun? Liburu hau pantailak ez erabiltzearen testu inguruan dago idatzita. Eta nori zuzenduta dago? Bira, gurasoei, katekistei eta hezitzaileei zuzendua. 3 ikasturterako edo 6 erabil daiteke, edo noizean behin, beste katekesi mota bat, oratorioa sorte batekin tartekatuz. Haurrentzat, helduentzat edo norentzat. Ta ze helburu ditu metodo honek? Bira, lau helburuak daude. Lehenengoa, jainkoa ezagutu eta maitatzea, bere intimitatean sartuz, bere egunerokoan gorpuztuz, otoitza bere bizitzaren barne indarra delarik. Norbait maite duenak bere pertsonaren xehetasun guztiak ezagutzen ditu. Bigarren, katekistarentzat oso irraza izatea, hori oso inportantea da. Bibliako pasarte bat irakurtzeko prestatzea, eta katekistak otoitzean sakontzen da. Besterik ez da. Ez dago azalpen gehiegirik pasartei buruz libre uzteko. Jaunak bakoitza argi dezan, misterioa ez blokeatzeko, ez estutzeko. Hirugarren, metodo honek lekua uzten die aurrei hitz egiteko, adierazteko. Gure entzumenak sakona izan behar du. Aurrek harrapatzen gaituzte, haiekin zintzoak garen ala ez. Ta laugarren, eduki askoren sintesia izatea. Liburu batean, biblioko pasarte batzuk daude, bertsikuluak, testuak, irudiak eta mapak. Nola lantzen da liburuarekin? Bira, 2 maila ikusiko ditugu, maila orokor batean eta maila partikularra. Maila orokorra. Pertsona ez da inoiz bortzatzen, jaunari gutako bakoitzarengan agertzen ustea da. Barneko desira bat, barne mozioa, mugirazten diguna. Askatasunez sakontzen gaituena eta gure erritmoa delikatuki errespetatzen duena. Errealitate baten barruan sakonago eta beste bat aurkitzen da. Utzi jaunari masakmako legamia izaten. Bere hitza euri leuna bezala erortzen joatea. Garrantzitsua da gogoan izatea, jangoikuak arima bakoitza bere bidetik eta bere erritmoan damakilela. Goazen orain maila partikularrera. Irudi hau azalduko dizuet. Irudi honetan, batetik, liburuaren barrualdea nolakoa den ikus dezakezue, eta bestetik, ura aberasten duten elementu erantsiak. Ezkerraldean, objektu ilustratzailea dago. Oliba batzuk eta olibondo adar bat. Pista honek adierazten digu tratatu beharreko pasartea izango dela kasu honetan, Jesusen otoitza baratzean. Era berean, Ama Birjinaren koloretako oihalen gainean dagoela ikusiko dugu. Dagokion denbora liturgikoari erreferentzia eginez. Eskuinean, Loiolako San Inazio dago eta neska bat gurutzearen seinalea egiten erakusten dio. Behan, kromo bat, mapa bat, eta haur batengandik jasotako esaldi bat duen post-it bat ditugu. Hori guztia liburuan dago. Erdialdean, liburua barrutik nolakoa den ikusiko dugu. Katekesi saio bat. Azaldu dezagun. 3 urrats daude oratorioan sartu aurretik. Katekistaren otoitz pertsonala. Umeen prestaketa gela batean eta oratorioko sarrera. Oratorio barrena sartuta. Gurutzearen seinalea egiten hasten gera. Jaunaren presentzia
eta hitzaren entzute aktiboa egiten dugu. Irudimenaren bost zentzumenen bidez berre eraikitzen dugu, pasartea guztion artean. Jarraian, bihotzeko otoitza egingo dugu. Haur bakoitzak Jesusekin hitz egingo du, lagunetik lagunera. Nik Jesusi begiratzen diot. Neri begira dago. Bizitakoa bizitzari aplikatuko diogu. Eta apaisa badago, bedenkapena emango die. Eta banan-bana atera egingo dira. Haur baten ideia izan zen, Bibliako pasartearekin kromo txiki batzuk egitea. Esperientziaren oroigarri gisa, etxera eaman ahal izateko. Eta horrela ziginan, astero akuarela txiki bat egiten. Behan idatzitako bertsikulo batekin. Gure harridura zera izan zen. Kromo berriak agertuala, aurrek marrazkietan akatsak edo zuzenketak aurkitzen zituztela. Gauzak ikusten zuten moduaren arabera. Materiala, 100% etxe jabea zenez, aurre proposatzen zituzten zuzenketa eta ikutu guztiak egiten genitzakeen. Aldaketak ikusten zituztenian postu egiten ziren eta bere ideia kontutan hartu zelako. Inplikatu egiten ziren eta ondorioz kromoa politiagoa geratzen zen. Puntu honetan, aurren behaketak hartzeko moduan gelditu nahi nuke. Haien gaineko gure begirada benetako entzutea eta interes zintzua funtsezkoak dira. Ez gara saiatzen ematen zaien guztia zurgatzen duten, haur pasiboak izan daitezen. Galderak, hausnarketak eta desadostasunak sortzen ditugu. Horrela abiatzen gara. Ez gu gauden lekutik, baizik eta aurra dagoen lekutik. Pentsatzen dutenari buruz hitz egitean desberdinak direla badakite. Gauzak ikusteko duten modua eta horrek taldea aberasten duela. Horrela kontatuta badirudi dena oso erresa izan zela hasieratik, baino oratorioko lehen esperientziaz guztiz kontrakoak izan ziren askotan. Haurrak oihuka, korrika eta kromoak erdibituak ere bai. Katekisiko 2. eta 3. urtean, Biblia irakurtzeaz gain, katekisiko eduki batzuk eraman behar ziren. Kromoen atzekaldean sartu ahal izan genituenak. Horrela ez da eduki teoriko isolatu baten ikasten, baizik eta pasarte bibliko batekin lotuta. Denboraren mapak eta lerroak haur urdurienen galderei erantzuteko sortu ziren. Poesia eta tokiko literatura multzoaren osagarri gisa gehitu ziren. Amaitzeko, kromoetan agertzen diren paisaiak lur santuko tokiekin ziaro leialak direla esan nahi dut. Hori argi eta garbi utzi nahi dut.